Bai, noski, lurraldea ezinbestekoa da. Ze lurralde batean bizigea, lurraldearekin bizigea, eta lehen bintzat lurrandeagatik biziginen. Lurrandea kudeatuz, sortzen genuen janaria, lurraldea kudeatuz egiten genuen lana, eta hori berreskuratzea ezinbestekoa da, ez? Zaintza gutxiago beharko dugu, egoki elikatzen bagea lurraldetik, agroekologia bidez lurraldeko produktutaz elikatzen bagea, eta lurraldetasuna herrietara ekarrita, gure zaintzak herrietako espazioetan eta herrietako antolaketetan ematen dira, eta horretan zaintze txertatzea ezinbestekoa da. Bueno, nik uste dut hor gizonok beti izan gara zainduak, ez? Bueno, beti ez, baina azken garaietan beti zainduak izan gara, eta hor ikusi barra dukagu gure privilegioak, zaindua izatea dauzkan privilegio horiek alboratzen ikasi beharko dugu. Eta baita ere begiratzea zaintzeak dauzkan onurak, ez? Gure burua zaintzen erakusten nahi zaigu, kirola, janaria, baina besteak zainduz ere gu gehiago zainduko gea, eta segurazki lan produktiboa egite soila egin ordez gure bizitzan. Bizitza beratxago izango da, elkartzaintzan parte hartzen badegu, askoz ere giza kontzeptu hobea jasoko ditugu. Eta uste dut hobeto sentituko gara gizonok zaintzan txertatzen bali bagean.